Arratsaldeko 6ak diren hontan, abenduko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Eskerrik asko etorri zareten udal ordezkari, udal teknikari eta baita herritarrei ere. Utziko diazue gai zerrendari heldu aurretik lehenik eta behin eskerroneko hitz batzuk ematea, izan ere orain abenduan langile bat erretiratu da eta beste bat ere erretiratuko zaigu Gabonetan. Eta Euskara Teknikariari bere ibilbide luzearengatik udal hontan eta baita udaltzain burua izan denari ere, bereien lan ibilbidearengatik esker ona adierazi nahi dut, udalkide guztien izenean eta Hondarribiko herriaren izenean, eta bioi erretiroak ekar diezazuela atxeden aktiborako denbora luzea eta osasunez bizi dezazuen datorkizuena, kalean ikusiko dugu elkar. Eskerroneko hitz hauek adierazita gai zerrendari helduko diogu. Lehenengo puntua iraileko aktaren onarpenari buruzkoa da, ez dakit norbaitek aktaren inguruan zerbait esatekorik duen. Onartzeko moduan gaude, beraz, onartutzat emango dugu irailako 25. osoko bilkurako akta. Bigarren puntuari ekingo diogu, eta bigarren puntuan indarkeria politikoaren inguruan bizikidetza batzordeak sustatutako Hondarribiko herritar foroaren idatziaren berri ematea da, eta gaur hemen bertan ditugunez herritar foroko kideak eta aurreko asteetan izan ditugun bileretan horrela adostuta, beraiei emanaiko nieke hitza, beraien ibilbidearen irakurketa hau egin dezaten. Beraz, mesedez, Koldo. Koldo, zurea da hitza, mesedez. Bide guztiak, mila esker bihotz-bihotzez. Eta etorri garenon izenean, niri dagokit hitza hartzea. Haiek horrela erabaki dute, ez dakit hori zaharrena naizelako edo talde honetan hainbeste denbora eramateagaitik. Mila esker aukera hau emateagaitik. Kaixo. Hondarribiko udaleko bizikidetza batzordeak sustatuko herritar foroko kideak gara eta laburki bada ere, gure ibilbidea azaldu nahi dizuegu. 2015. urtean Hondarribiko udalean alderdi guztien babesarekin bizikidetza batzordea abian zegoelarik herritar foroa sustatzea erabakitzen da. Bertan, 11 kidek parte hartzen dute, 7 emakume eta 4 gizonek. Prozesuan egin ostean, 2016. Hondarribia blagan sentsibilizazio ekimena sustatzen dute, hondarribiarrei irekia, eta udalak babesa ematen die. Hausnarketa sustatu nahi da herritarren artean. Bai eta herritar foro berri bat abian jartzen saiatu eta jende berria erakarri. 2017. Herritar foro berria sortzen da. Aurreko taldeko kide batzuk mantentzen dira, 2, eta beste kide berri batzuk bertaratzen, 5. Anitzak, adin, genero, ideologia, auzo, lanbide eta barretan. Urte guzti hauetan, hainbat lanketa eginda motivazio politikoko indarkeria eta terrorismoak eragindako sufrimenduaren inguruan. Giza eskubideen urraketen biktima ezberdinak, hildakoak, bestelako jazarpenak, torturak, generoak bizipen hauetan duen eragina, aurreritziek, sinesmenek eta bar. Guzti horiek gizabanakoen izandako eraginean sakondu izan da taldean. 2017. Memoria eguna antolatzen dugu udalerekin batera. Bestelako esperientzietara ere hurbildu gara herritar foroko kideak. Topaketa, restauratiboen topaketa batera, Gipuzkoa mailan egin diren afaloste ekimenean parte hartu dugu kide batzuk.
Beste herritar foroekin egindako topaketara ere hurbildu ginen. Giza liburutegietan ere parte hartu dugu, batzuetan irakurle gisa eta bestetan liburu gisa gure esperientzia partekatuz eta bar. Gure taldean alardearen auzia maiz atera den arren, taldean saio bakarra eman zaio ikuspegiak partekatzeko. Sortutako emozio eta bizipenak partekatzeko. Taldea jabetzen da gai horrek bizikidetzan duen eraginaz eta horri buruz hitz egin beharrez. Talde honetan transmisioa izan da elementu garrantzitsua eta hori bermatze aldera lan saio bat diseinatu zen Hondarribiko ikastetxeei begira. Covid garaia gainditu ostean, udalean zeuden politikariekin kontrastea egin zen, eta ondoren lan saio bana bideratu zen, Egiluze eta Guadalupekoa ikastetxeetan, eta balorazioa oso onak izan ziren. Azken aldian, saio hori ikastetxeetara bideratzeko baliabide pedagogiko gisa lantzen aritu gara, eta dagoeneko, transmisioa lantzeko eta anderkeria politikoaz eskoletan ere hausnartu dadin baliabidea sortu dugu. Ibilbidearen inguruan partekatu nahi duguna hauxe da. Batzuk 2015an eta bestea 2017an hasi ginenetik ibilbidea luzea izan da. Aberatsa izan da, baina konstantzia handia eskatu digu. Hilabetean behin edo elkartu baikera. Partaide bakoitzarentzat ezberdina izan den ibilbidea dela esan liteke. Bakoitzaren espektatibak ezberdinak zirelako eta bakoitzaren partekatzeko gaitasuna ere anitza delako. Badakigu, beste hainbat lagun gonbidatuak izan zirela, baina arrazoi ezberdinak gaitikan ez zirela animatu. Baten bat, agian, etzen gai indarkeria politikoak eragindako giza eskubideen inguruan hitz egiteko. Agian orain bai, guretzat behintzat horrelako espazioak albidetu digu, poliki-poliki bizi izandakoaz jabetzen eta barruak ustutzen. Hasiera batean, aurreritzien hasiarren norbanakoaren bizipenak partekatzeko aukera izan da, eta besteenak entzutekoa. Herrian bizi izan den aniztasunaz jabetzeko, giza eskubideen urraketa zerrenda luzegia izan da, eta askotan ez da ezaguna izan. Horrelako espazioetan konfidantza giroan aukera izan dugu lasai partekatzeko. Horrek guztiak maila pertsonalean eragindu, korapilo batzuk askatzeko baliagarria izan baita. Aldaketa sakonak aldatzea zaila izan arren, begiratzeko modua aldatzen da. Pertsonaren balioa lehentzten da. Bestelako irizpideen gainetik, gutako edo bestena ote den begiratu gabe, eta urrun izan zitezkeen pertsonaren gana hurbilketa leialago bat egiteko aukera. Ibilbidean izan dira gertaera, emozio eta bizipen ugari partekatzeko uneak. Gertaera berdinaren aurrean, bakoitzak sentitu eta bizitzako nabardurak partekatzekoa. Herritar foroak eman digu, beste espazioetan partekatu izan zen duguna, lasai partekatzeko aukera, isiltasuna haustekoa. Hondarribian giza eskubide urraketa ugari eman da. Ez dako inkerketarik eta beraz ez ditugu datuak argi. Baina hildakoak, torturatuak, jasarpen ezberdina pairatu dituzten pertsonen, mehatxu, estortzio, bahiketa, adierazpen askatasun eza, bizkartzainekin bize beharra eta bar luzeaz, errealitate gordina ezagutzen saiatu gara urte hauetan. Kontestuak egoera itogarriagoa egiten zuen. Gizartearen erantzuna batzuetan ezen tamainakoa izan, eta giza eskubideen aldarrikapena etzen beti argia izan. Guzti horien aurrean, gure gertutasuna agertu nahi diegu. Hori guztiak jasan zuten pertsonei eta onartzen dugu ez zirela gertatu behar. Une honetan, errealitate injusto horren berri eman nahi diegu hurrengo belaunaldiei. Bidean
jabetu gara. Gure egunerokotasunean, ohiko lagunekin elkartzen garela, antzeko pentsamendu eta ikuspegia dutenekin erosoago bizi garela. Baina Hondarribia herrian hitza dela. Baina bakarra eta beraz bizipen oso ezberdinak bizi dituen pertsonak bizi garela bertan. Herritar foroak hori bermatu nahi izan du. Ezberdin pentsatzen duenarekin lasai eta respetuz hitz egiteko espazio babestua ahalbidetzea. Bakoitzaren ikuspegia partekatzeko aukera izatea, besteen argudioak entzuteak, gu aberasten gaituela jabetu gara. Talde hau, iritzi ezberdinak ditugun kidez osatua egonda hasieratik. Adostasuna ez de beti lortu, baina elkarrizketa dagoenean, gutxienez elkarri aitortzen diogu, isilpean bizi izandakoa hamaika gertaera entzun ditugu arretaz, besteen argumentu eta ikuspegia entzun ditugu, ñabardurak partekatzen dira, eta batzuetan, iritziren bat ere aldatu dugu. Sinismenak, usteak, aurre iritziak, etiketatzeko ohiturak, jarrerak, aldatzeko aukera dugula jabetu gara. Izan ere, prozesuak norbanakoaren irizpideak aztertzera, birplanteatzera eta aberastera daramatzen. Horrek aberasten gaitu pertsona bezala. Motivazio politikoko indarkeriaren kontestuan bizi izandakoari buruz, helduok ez dugu behar adina hitz egin, eta gaztei ere ez diegu bizi izandakoa modu kontzientean transmititu. Herrian zauriak daude. Pertsonen arteko ikustezinak. Garai bateko minak eta horiek denak ez badira sendatzen, ez badira hitz egiten, partekatzen, aitortzen, gorputza gaixo dago. Komunitatea ez dago ongi. Eta sendatu ezean, hitz egin ezean, ezagutu ezean, bizi izandako sufrimenduak errepikatzeko aukera daude. Gure gizartean elkarrizketaren beharraz jabetu gara. Indarkeria politikoaren inguruan hitz egiteko beharra dago. Oraindik badago horrelako espazioak albidetzeko premia, baina behar ditugu. Baita herrian bizi diren beste gatazka batzuen ingurian ere elkarrizketa lasaiak burutzeko espazioak, alardea tarteko. Prozesu guztian zehar askatasunez hitz egin dugu. Eta amaiera arte horrela jarraitu dugu. Herritarrok urte guzti hauetan egindako hausnarketa eta planteamenduekiko konfiantza izatea eskatzen diogu udalari. Herritar foroan egindako ibilbidea aberatsa izan zaigu pertsonalki, eta horren adierazgarria da ikastetxetan eta herriko gazteentzako egin dugun baliabidea. Beraientzat ere, elkarrizketa espazioak izateko aukera, eta Hondarribian gertatutako giza eskubideen urraketa andanaz, jabetzeko baliabide bat albidetu nahi izan dugu. Hori da gure transmisio beharrari erantzuteko baliabidea eta gure ekarpena. Eskerrak eman nahi dizkiogu Hondarribiko bizikidetza batzordeari aukera hau emateagaitik, eta bereziki jabetzen garelako alderdi guztien babesarekin sustatu dela, eta ez dela erraza horrelako akordioak izatea. Eskerrak eman nahi dizkiogu herritar foroan urte guzti hauetan partaide izan diren kide bakoitzari. Askok bidean utzi gaituzte arrazoi ezberdinen gaitik, baina bakoitzari gure esker onena egindako ekarpen bakoitzaren gaitik. Eta orokorrean, esain nahi diegu hondarribiarriei, edozein gatazkaren aurrean benetako elkarrizketa sustatu behar dugula egoera gainditzeko. Ikuspegi ezberdinak entzuteko, gureak ere errespetatuz,
azaltzeko eta onuragarria dela espazio berrietara gerturatzea. Noski, hori etxetik hasi behar dugu. Gure seme-alaba eta ingurukoekin bizi izandako egoerak partekatu behar ditugu. Giza eskubideen urreketen aurrean ezin gara isildu. Horien ondorioa pairatu dituztenekiko empatia agertu behar dugu ozen, eta hori izan daiteke gure ondare handiena. Bizi izandakoari buruz ezberdin pentsatzen dutenekin hitz egin, eta horrela ez errepikatzeko bermeak jartzea. Ez dezagu bizi izandakoa ahaztu, eta gogora ditzagun biktima guztiak. Memoria egitea gutako bakoitzaren ardura da. Aurrera, mila esker. Eskerrik asko herritar foroaren hitzak udalbatza honetara ekartzeagatik, eta ongi baderitzozue udal taldei edo balorazio bat egiteko aukera zabalduko dugu, ez dakit ahotsan hitzen izenean Aitzol. Bai, arratsaldeon guztioi, eta lehenik eta behin eskerrak eman herritar foroari, hamarkada luze baten lana izan dela, herritarrak modu bolondrez, modu altruista batean memoria eta bizikidetzarekin konprometituak eta memoria eta bizikidetzen alde lanean aritu zaren hori. Koldo, zuk aipatu duzu hitz gako batzuk eta gustatuko litzateke nere egitea, hausnarketa, elkarrizketa, errespetua eta lana. Uste dut, giza eskubideak oinarri eta ardatz ditugunok eta memoria eta bizikidetzaren alde lan egiten dugunok eta lan egiten ari garenok, funtsean edo oinarri horiek izan baritugula, hausnarketa nagusiki bestearekiko ulertzeko eta ditugun eta ez ditugun ikuspuntu guztiak hausnartzeko eta aztertzeko aukera, elkarrizketa, guztiok errespetuan hitz egiteko eta iritzi trukaketak egiteko eta iradokizunak eta kexuak mahaigaineratzeko tresna nagusi, lana nola ez, aurreko hausnarketarena, elkarrizketarena eta errespektuak modu moral batean ematen dion funtzio edo ondorio guztia ez. Eta pixkat, bai gustatuko litzateke, orain herritar foroak geldialdia duen honetan, 10 urteko lan guzti hori aitortu, goraipatu, herriaren alde, memoria eta bizikidetzaren ikuspuntutik egin duzuten lan guztia berriz ere aitortuaz. Eta ziur naiz, etorkizun hurbilean ere gaurtik hasita eta bihartik jarraituta bidean topatuko garela elkar, bizikidetzaren eta memoriaren alde, beti ere giza eskubideak oinarri eta ardatz izango ditugun mundu edo etorkizun honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Gonzalo, zure da hitza. Gure aldetikan, arratzaldeon denekeri, gure udaltalde hontatik, eskerrik asko. Azkeneko gelitu zaete, bai Koldo, bai Maite, bai Manol, bai Xavier, mi esker, denon artean. Hitzak zubiak eraikitzen ditu, eta hitz bakoitzak zutabe bada zubi horretan. Eta zoritzarrek batzuetan hitz horiek entzen dienean, zutabeko horiek indarra galtzen dute. Eta gure aldetikan etzipena open hartzen dugu, batez ere zubi hori, jarraitu behar genuen zubi hori, hemen etetea. Nire uste zubila eraiki gabe dago, zauria guandikan erabat itxi gabe, eta arrisku horretan erori gaitezke. Guazen, zu jarritako hitz polito horiek, egitazko egi horiek, eta leialtasunez jarraitzea hitz egiten. Batez ere zubi horrek behar ditu hitzak eraikita jarraitzeko eta bukatu dezan hemendikan urte batzuetara. Guk hemen prese egongo gara zubi horrei laguntza emateko. Beraz, gure aldetikan, gu penez hartzen dugu eten hori, zubi hori zoritxarrez pixka bat apurtu da eta gure ustez honei jarraipen ematen zaio. Beraz, bai hitzak eta bai arkatzak iten ditu zubi hori
indartsu. Beraz, gure aldetika, mil esker, zue labak hemen zaudete, baino beste batzuk egon dio ratzetikan. Eta talde indar horreri, gu ere jarraipena emateko prest. Hemen egongo era, zuei laguntzeko prest, edo etorkizunean etortzen dienari. Bizikidetza denon artean egiten dugulako. Mil esker. Eskerrik asko. Josu, zure gaitza. Bueno, yo, gure aldetikan, elmizi eskerrak, egontzaten guztiari. En todo caso, me gustaría hacer un pequeño relato sobre un poco todo el tema de lo que supone, lo que ha supuesto la Comisión de Convivencia. La Comisión de Convivencia que de alguna forma se constituyó en el año 2015, que fue una comisión, bueno, que todos los partidos políticos estuvimos de acuerdo, y a raíz de ese, como consecuencia de alguna forma de trasladarlo a la ciudadanía, se constituye o se formaliza el Foro Ciudadano. La Comisión de Convivencia realiza una serie de años, trabaja fundamentalmente sobre el tema de la convivencia. Bueno, esa comisión ha tenido sus cuestiones que se han desarrollado y una de las cuestiones finales que se hizo fue el tema del reconocimiento de los concejales, el último trabajo de lo que es el Ayuntamiento de Hondarribia. En todo caso, esa comisión se disolvió porque al final se vio que ya de alguna forma se había un poco finiquitado el camino, que de alguna forma ya se veía que se habían agotado ciertas cuestiones y yo, la comisión, cuando de alguna forma lo dice, es que, bueno, esta comisión de alguna forma finaliza, pero previsiblemente habrá que buscar nuevos escenarios, diferentes seguramente, en los nuevos contextos, porque no es lo mismo hace 15 años, o sea, desde el 2015 que hace 10 años que ahora, las circunstancias van cambiando, la gente vamos cambiando y, de alguna forma, incluso desde el punto de vista en cuanto a la aceptación de lo que es el relato histórico de lo que ha pasado en este país, pues de alguna forma ha sido más o menos siempre pues un poco debatido. En todo caso, deciros que, bueno, que esa comisión desaparece y, de alguna forma, yo lo dije, que ese puede ser, bueno, es un escenario en el cual habrá que abrir otros escenarios. En el tema del Foro del Ciudadano, yo creo que hay que reconocer el trabajo extensivo. Es un trabajo muy extensivo, muy pedagógico que se ha realizado, sobre todo porque recoge muchas variantes desde el punto de vista de la violencia de lo que ha ocurrido en este pueblo. Yo creo que es un trabajo muy extensivo en el cual sí hay que valorarlo y creo que de alguna forma no es un trabajo baldío, es un trabajo que de alguna forma va a ayudar fundamentalmente dentro de este año, en los próximos años estoy seguro, a través de nuevos desarrollos en base a lo que ya prácticamente se ha hecho por parte de la Comisión de Convivencia. Por tanto, también tengo que decir que no es un punto final, desde mi punto de vista es verdad que de alguna vez es un punto final en cuanto de alguna forma ya ofrecen al Ayuntamiento el trabajo desarrollado, pero desde mi punto de vista entiendo que es, bueno, pues que es un trabajo que está ahí, que se puede continuar seguramente con otro escenario, con otros valores, otras cuestiones que de alguna forma se van a llevar. Estoy convencido de la cuestión, porque el tema de la convivencia en los pueblos, en este caso Hondarribia, es un tema permanente, pero es un permanente por la propia sociedad. La propia sociedad cambia fundamentalmente y entonces, al final, lo que es el respeto, lo que es la convivencia, lo que es la solidaridad, son conceptos que de alguna forma, desgraciadamente, en algunos casos vamos perdiendo y que esta comisión sí ha tenido patente y se ha sido empática en este aspecto. Yo creo que eso hay que entenderlo. Valorarlo, admitirlo, agradecer a las personas que han hecho este trabajo. Es un trabajo interesante, muy interesante, extensivo, que recoge ampliamente todo lo que son conceptos de la violencia ocurridas en este pueblo y de alguna forma yo estoy convencido que van a ser, bueno, pues que van a valer seguramente, y estoy convencido para el futuro trabajo que en Hondarribia se tenga que realizar. Eskerrik asko. Mila esker, bai, eta azken turnoa Koldo zure gaitza. Eskerrik asko alkate jauna. Bueno, gure aldetik ere eskerrak emon. Aipatu duzue azterketa objektibo baten falta dagola herri honek bizi duen gatazka politikoa sortu duen guzti horren inguruan. Esan horreri ere bide eman diogula eta bueno, duela aurreko plenoan onartu genituen aurrekontuetan jasota dagola azterketa hori egiteko bueno, nahia edo partida eta beraz, espero dezagun laster eukitza hori ere. Eta gero,
aipatzea, ia noizbait lortzen dugun denon artean gertatu den horren irakurketa inklusibo bat egitea. Beste gabe. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko etorri zareten herritar foroko kidei eta baita herritar foroan komunitateari ekarpena egin diozuten kide guztiei. Hitz bat besterik esatearren plazer bat izan dela, gure eguneroko dinamika horretatik ateratzen ginenean zuekin elkarlanean aritzera, zuen hausnarketa guretzat jakinduria ere bihurtu badelako eta egindako ekarpen guztiagatik eskerrik asko. Ongi baderitzozue, hurrengo puntura pasako gara, hirugarren puntua 2025 eta 2026 ekitaldietako soldata igoerari buruzkoa da. Testu inguru pixka bat egitearren, abenduaren 2/14/2025 errege dekretuak sektore publikoko langileen ordainsarien igoerak arautu ditu, estatuko aurrekontu orokorrak luzatuta dauden testu inguru honetan. Arau honen arabera, 2025erako 2,5%ko igoera globala onartzen da eta 2026erako 1,5%koa gehi 0,5%ko igoera gehigarri eta kontsolidagarria baldin eta urte horretako KPI-aren bilakaerak horretarako aukera ematen badu. Igoera hauek 2025ko urtarrilaren batetik aurrerako eragina izango dute 2025eri dagokionean, eta 2026ko urtarrilaren batetik aurrerakoa 2026 ekitaldiari dagokionak. Lehen aipatu bezala homogeneotasun irizpidearekin aplikatuta, bai plantillako kostuari dagokionez, baita aintzinatasunari dagokionez ere. Esandako proposamen hau langileen ordezkariekin negoziazio mailan landua izan da, eta baita udal kudeaketa batzordean ere aho batez aldeko irizpena izan badu ere. Txosten teknikoi dagokionean 2026ko igoera ez da ontzat emana izan, aurrekontua bera indarrean ez dagoelako alde batetik, eta aurrekontu horretan etorkizuneko kreditu konpromisoetan jasota ez dagoelako besteak beste. Beraz, gaur proposatu nahi duguna da udal kudeaketa batzordean jasotako diktamina aldatzea eta datorren ekitaldiko igoera konpromisoari dagozkion 2 puntuak kentzea eta gaur soilik 2025ko ekitaldiari dagokion soldata igoera onartzeko proposamena egitea. Diktamina aldatu egiten denez, hemen bertan bozkatuko dugu diktaminaren ebazpen aldaketa hori lehenengo eta ondoren onartuko dugu soldata igoeraren dagokion onarpena edo adostasuna. Beraz, bozkatuko dugu diktaminean jasotako 3 puntuetatik bakarra gelditzea eta honela jasoko luke 2025 urterako funtzionario lan kontratudun eta hautetxien ordainsari guztien 2,5%ko igoera globala onartzea 2024ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko alderatuta. Ordainsari igoera hori homogeneotasunaren arabera hartuko da kontuan, konparazioaren 2 ekitaldietarako bai langileei, baita langileen aintzinatasunari dagokionez eta 2025ko urtarrilaren batetik aurrera izango ditu ondorio ekonomikoak. Azpimarratu behar da, igoera automatikoki aplikatzen dela oinarrizko ordainsariei, aparteko ordainsariei eta lanpostu mailako osagarriei dagokionez, langile laborali eta baita hautetxien ordainsariei ere. Beraz, irizpena horrela geratuko da, ondoren bozkatuko duguna, baina hau horrela jasotzea lehenengo bozkatuko dugu, bale? Aldaketa honen aldeko bozkak. Hau batez onartuta. Irizpide horren barruan, aipatu nahi dut, aurrekontuari dagokionez, hori izan bai da nolabaiteko langa, egindako kalkuluen arabera, 2,5%ko igoerak 2025ko aurrekontuko lehenengo kapituluan, langileen atalei dagokion gastua 8,3 milioi eurora eramango duela igoerak, behin betik aurrekontuan onartutako kredituaren azpitik beti ere. Beraz, kreditu nahikoa dago eta ez da arriskuan jartzen udalaren aurrekontu egonkortasuna.
Eta 2025ko lansarien igoera onartzen baldin badugu, ezinbestean aztertu beharra dago ere, igoera horrek 2026ko onartu dugun aurrekontuan izango duen eragina. Izan ere, 2026ko aurrekontua azaroan izan genuen udalbatzan onartu genuen, eta jendaurrean jarrita dago da aurrekontu hori, eta gogoratuko duzute aurrekontu horretan partida bat jasotzen zela balizko soldata igoerei aurre egiteko. Gaur bertan bidali diguten txostenean jasotzen da 2025ko soldata igoerak 2026an izango duen eragina, aurrekontuan jaso zen kopuru hori baina txikiagoa dela, eta beraz 2026ko aurrekontuak ere badaukala kreditu nahikoa orain onartuko dugun proposamen hau bere gain hartzeko. Beraz, proposatuko duguna da, lehen aipatu bezala 2025ko ekitaldirako urtarrilaren batetik langileen eta hautetxien lansariak 2,5%an igotzea, legeak horrela ahalbidetzen duen bezala. Vale? Ez dakit baloraziorik egin nahi den. Aipatutako proposamenean oinarrituta lansariak 2025ko igoera 2,5%an igotzaren aldeko bozkak. Hau batez onartuta. Pasako gara beraz, laugarren puntura. Laugarren puntuak hiri garraio kolektiboaren zerbitzu publikoa ematea arautzen duen tributuz kanpoko ondare prestazio publikoaren ordenantza onartzeko proposamena da. Eta, hemen aipatu nahi nuke, autobus zerbitzua gure herriarentzat funtsezko zerbitzu bat dela. Eta, funtsezko zerbitzu bat bada, mugikortasun jasangarria bultzatzeko balio duelako alde batetik, kohesio soziala bermatzen duelako beste alde batetik, eta herritarren eguneroko beharrei erantzuteko tresna eraginkorra dela ulertzen dugulako. Denbora luzea daramagu zerbitzu berri hau martxan jartzeko lanean, eta azken urratsak ematen ari gara. Kontratua da sinatuta dago, aurreko ostiralean sinatu zen kontratua. Gipuzkoako garraio lurralde agintaritzen sartzea eta mugi sistemarekin zerbitzua bateragarri egitea da falta zaizkigun urratsak prezioa onartzearekin batera. Aipatu nahi dut Gipuzkoako garraio lurralde agintaritzen sartzeko asanblada ere deituta dagoela datorren astelehenerako, eta bertan Hondarribiko herria onartua izango dela garraio agintaritza horretan, eta horrek ahalbidetzen digula baita ere, noski, mugi sistemaren barne izatea, hori baita garraio agintaritzak daukan sistema. Eta, mugi sistemak ezartzen dituena da, zenbait tarifa desberdin proposatzen ditu, eta guk aukeratu egin behar dugu, zein den gure herriari dagokion tarifa egokiena. Tarifa hau bere izena tributuz kanpoko ondare prestazio publikoaren ordenantza baten bidez arautzen da. Honek esan nahi du, azken finean, zerbitzua ematen duenak kobratuko duela zerbitzuaren kostua, hau da onartzen dugun prezio hori, eta ezarriko diren makinak mugi sistemarekin bateragarriak izango diren makinak izango dira. Eta ordenantza honekin azkenean erabiltzaileen ekarpena modu bidezko eta gardenean arautzen dugu. Argi utzi nahi dugu zer den ordaintzen dena eta zergaitik ordaintzen den. Eta aldi berean zerbitzuaren iraunkortasuna eta kalitatea bermatzea ere helburu dugu. Honela udalaren helburu soziala nabarmen indartzen dugularik. Kontutan izan jaso diren txostenen arabera, zerbitzuaren kostua 330.000 euro ingurukoa dela, eta ordenantza bitartez onartuko ditugun tarifekin aurreikusita dagoen diru sarrerak gutxi gorabehera 61.000 euroko ekarpena izango dutela, beraz gainerakoa udal ekarpenen bidez finantzatu beharko da.
Honela argi adierazten da garraio publikoa merkantzia bihurtzea ez dela helburua, baizik eta interes orokorra dela lehenetsi nahi duguna. Pertsona guztientzat eskuragarria izango den zerbitzu publikoa martxan jartzea nahi dugu, eta honekin batera mugikortasunaren ikuspegitik urrats sendoa ematea, ingurumenarekiko erantzukizunez jokatzea eta guzti horrekin nola ez, jasangarritasun ekonomikoa ere uztartzea. Horregatik, tributuz kanpoko ondare prestazio publikoaren, azken finean, autobus zerbitzuaren prezioa, ordenantza hau onartzea beste urrats garrantzitsua dela uste dugu, pertsonak erdigunean jartzen dituen, mugikortasun iraunkorra bultzatzen duen eta zerbitzu publiko sendoen alde egiten duen udal ereduan sakontzen dugulako. Ez dakit galderarik, azalpenik edo behar bada, baloraziorik. Bai, Kalixa, zurea daitza. Bai, eskerrik asko, alkate jauna, arratsaldeon guztioi. Bueno, zorionez, espediente zugaipatutako, espediente luze eta mardul honekin aurrera egiten dugu. Minon, zoritxarrez epeak ez dakit beteko ditugun, naizta kontratu sinatu, horrenikan falta dire pauso batzuk ematea. Gure aldetikan zuk aipatu bezala oinarrizko zerbitzua izango da, gainera aste honetan aparkalekuen txostenaren inguruan, diagnostikoaren inguruan aritu ginen, eta horre atera zen transporte edo minibusaren zerbitzuan jartzea osagarri izango dela horretarako eta tresna edo zerbitzu, beharrezko zerbitzu bat. Beraz, gure aldetik aldeko bozka emango dugula eta berlaizter zerbitzuan dagoen. Eskerrik asko. Mi esker, beste valoraziorik. Bai, Josu? Bai, bueno, ya aldetik, ¿qué voy a decir? Simplemente, bueno, valorar positivamente pues otro paso más. Espero que ya pues bueno, pues al final, espero que al principio del año que viene ya pongamos en marcha el autobús. Y no digo para el final de año, no va a ser posible. Y simplemente decir que, bueno, que esta es una asignatura que aparece en todos los escenarios. Digo escenarios porque son escenarios que de alguna forma benefician al ciudadano en cuanto al movimiento y también desde el punto de vista de la movilidad y el medio ambiente. Yo creo que es un tema que ha aparecido en la mesa de movilidad, aparece ahora en el debate sobre el tema de bueno, pues incluso todo el tema de hostelería, todas las cuestiones sobre el tema de los aparcamientos. Y bueno, yo creo que bueno, habrá que hacer un trabajo pedagógico seguramente para que Hondarribia prácticamente no tiene costumbre, porque al final dice, bueno, herri txikia da, eta orduan hemen ikara juteko autobusen biharrik izango, pero hay zonas en las que de alguna forma sí es necesario. Entonces, bueno, tenemos un reto ahí importante y bueno, y simplemente, pues bueno, pues, que se ponga contantes, simplemente. Está bastante bien. Eskerrik asko, bilduren izenean. Beraz, autobusaren prezioa arautzen duen ordenantzaren aldeko bozkak, hau batez onartuta. Bosgarren puntura pasako gara, Hondarribiko bonoak, Hondarribiko hurbileko salmenta fisikoaren sarea indartzeko bonuak banatzeko kanpainari dagozkion dirulaguntzen oinarri espezifikoak onartzeko proposamenari dagokionez, mesedez estitxu, egingo diguzu testu ingurua. Bai, mi esker Igor, arratsaldeon guztioi. Honetan ere ordenantza bati buruz hitz egingo dugu. Eta hori testuingurua egiteko, dira azkeneko garaiak hiriko merkataritza eta zerbitzuak sustatzeko tresna eta ekimenez hitz egin dugula udalbatza honetan, berriki plana perkoa edo bizi berritzeko estrategia onartu dugu. Eta estrategia horretan bertan, bi lerroaren barruan, nolabait bertako konbertzioa dinamizatzeko estrategia bezala edo ekintza bezala bonoak jasotzen dira. Beraz, testuinguru honen barruan eta marko honen barruan ulertu behar dugu ekintza hau. Gogoratu nahiko nuke ere bai, iaz jarri genitula martxan estreinekoz udal bonoak, izan ere jasota genuen partida Euskadi Bono dendara bideratzeko, baina ezin izan genituen txertatu ekintza horretan, eta beraz oso denbora gutxi eduki genuen, baina gure bono propioak atera genituen.
Iaz, bi fasetan egin zen bonoen trukaketa hori, Gabon garaia aprobetxatu genuen, erosten ziren bitartean bono horiek sortzeko, eta gero martxoan erosle kopuru hori jeisten denean, hor kanjeatzeko epea ireki zen. Honen inguruan, behin prozedura guztia bukatuta, sektorearekin bildu ginen berriro, eta balorazio bat egin zen, eta nolabait, balorazio hartatik jasotako doikuntzak dakartzagu gaur testu honetan. Gaur, behin-behineko onarpena egiteragoaz, eta hau ere berria da, iazko edizioan dekretuz onartu ziren oinarriak, baina ikusita bonoen aldeko apustua egingo genula, eta diru laguntza bezala ulertzen direla, kriterio teknikoak adierazi ziguten modurik zuzenena ordenantza bat egitea zela. Eta beraz, aurre konsulta publikoa pasatu du dagoeneko, azaroaren 24, okerez banago itxi zen epea, ez da inolako idatzirik edo proposamenik jaso, eta beraz, esaten dudan bezala, merkatariekin egindako balorazio horren ostean jasotako doikuntzak jaso ditu gaur ekartzen dugun dokumentu honek. Zeintzuk dira oinarri hauen irizpide nagusienak edo ideia nagusienak? Esaten dudan bezala, helburua da bertako merkataritza eta zerbitzuak indartzea. Hau lortzeko, noski, eskaria estimulatu behar da, eta horretarako merkatua dinamizatu behar da, ezta? Nolabait, bertako herritarrari animatu behar zaio bertan kontsumitzen. Epeak eta iraupenak, merkatarientzako proiektura atxikitzeko epea irekiko zaie urtarrila amaieran, otsaila hasieran, eta herritarrei bono horiek kanjeatzeko martxoa, apirilaren inguru hortan irekiko zaie. Nor da onuraduna, diru laguntza honen onuraduna? Hondarribian erroldatuta dagoen eta 18 urtetik gorako edozein pertsona. Nola funtzionatzen dute edo nola funtzionatuko dute bono hauek edo ze jasotzen du dokumentu honek? Herritar bakoitzak 3 bono edukiko ditu eskuragai, 10 euroko bonoak izango dira, eta bono bakoitza establezimendu ezberdin batean trukatu beharko da. Trukaketa hori establezimenduak berak egingo du, baina udalak hori egin ahal izateko baliabideak eta aplikatiboak bermatuko dizkie merkatariei. Eta hauxe izango zen pixka bat, oinarri hauek jasotzen dutena. Aprobetxatu nahiko nuke, gauden garaian gaudela eta bertako merkataritza hitz egiten ari naizela, herritarrak eta baita udal batzarkide guztiak gabonetako erosketa horiek bertan egitera animatzen, eta hauxe, gaurko puntua. Eskerrik asko ez ditxu, ez dakit baloraziorik, azalpenik behar den. Arratsaldeon. Maria, zure da hitza. Mila esker. Gure aldetik esan dugu, gure taldeak alde bozkatuko duela. Urteak dira udaletxe honek merkataritzarekin batera lan egiten duela, hainbat kanpaina ekintza eta bideratuz, eta bonoena ez da berria, egia da orain arte Eusko Jaurlaritzaren kanpainara gehitu egiten zela Hondarribiko udala, baina ikusita hori ez dela posible eta merkatariek horrela eskatzen dutela, oso ondo ikusten dugu aukera hau, eta bide honetan gure aldeko bozka izango da beti. Mila esker. Eskerrik asko, beste baloraziorik, iritzirik, Garoa zure. Kaixo, arratsaldeon, nik gure aldetik aipatzeko esan dena, berria da, eredu berri baten baitan, eta bereziki iruditzen zaiguna garrantzitsua eta azpimarratzekoa, aurreko urteko lanketatik ikasitako eta entzundako horren emaitza badela, prozesu parte-hartzaile batena, eta, espero dugula oraingo bono sistema honek, benetan bilatzen ari garen susperraldi hori albideretzea, eta beraz, eskertu,
aldaketa honetan parte hartu duten merkatari guztiei, ez? Beraien iritziari esker gaur gaudelako ordenantza berri baten onarpen prozesuan, eta, hori zen, eskerrik asko. Mila esker, zerbait gehiago hitzerik, ez? Hondarribiko bonoak hurbileko salmenta fisikoaren sarea indartzeko bonoak banatzeko kanpainari dagozkion diru laguntzen oinarri espezifikoak onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartuta. Pasako gara 6. puntura. Bidasoako eskualdean bazterkeria egoeran dauden pertsonei arreta emateko zerbitzuak emateko lankidetza hitzarmena onartzeko proposamenari dagokiona. Josuri eskatuko diot gaiaren inguruan azalpenak emateko, mesedez. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Lehenik eta behin eskerrak eman. Kostata baino iritsi da hitzarmena urtea bukatu baino lehen sinatzeko. Hitzarmen berri bada ekartzen duguna. Jendak erraz ulertzeko Zubia zentroaz ari gira, Irunen dagoen Zubia zentroaz, 4 urterako hitzarmen berri bada eta hitzarmenak azkenean jasotzen du bazterkeria egoeran dauden pertsonei eguneko eta gaueko harrera zerbitzua emateko aukera. Eskualde berezi batean bizi gara, batzordean komentatzen genuen moduan, eta erronka Zubiak dauka, bai Hondarribi eta Irungo pertsonei zerbitzu hori emateaz gain, nolabait mugan gaudelako, migrantei bai zerbitzu hori emateko, orduan, nolabait ekintza solidarioa ere bada. Eredu berriak ari dira ere suertatzen orain, bai Oiartzunek, Lezok eta Pasaiak sinatu duten moduan, eta, ikusi beharko dugu 4 urte hauetan ere, Gipuzkoan gizarte zerbitzuen karteran jasotzen den zerbait denez, beste eredu agertzen diran, elkarlanean aritzeko, zerbitzu hauekin, ez? Beraz, ekartzen duguna esan bezala, hitzarmen hau sinatza da Irungo Udalarekin batera. Mila esker. Eskerrik asko, Josu, ez dakit azalpen gehiago hori, galderarik, baloraziorik egin nahi den, ez, Josu? Ez dara? Bozkatzera pasako gara, bazterkeria egoeran dauden pertsonei arreta emateko zerbitzuen inguruan lankidetza hitzarmena mankomunatua Bidasoa eskualderako onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartuta. 7. puntura pasako gara, gobernu organoen kontrolei dagokiona. 2025ko 3.217 zenbakitik 3.208 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri emateari dagokionean, ez dakit galderarik badagoen. Berri eman da beraz, 8. puntua erregu eta galderei dagokiena. Bai, Gonzalo? Ez dugu galderikan egingo erregu bat eta Borja eta Ander irakurriko dute momentu batean, bale? Eskerrik asko. Zure da hitza, Borja. Eskerrik asko. Urteko azken osoko bilkurari hitzi gera, eta egu berri garaia aprobetxatuz, EAJ PNV udal taldetik eskara berezi egin nahi dugu. Mezu bat, bidali nahi diogu udal gobernuari, eta bere erantzukizunari ere, baino gauden garaiagatik, Olentzerori, Mari Domingiri, edo erregemagoei ere, bakoitzaren tradizioa eta sinismenen arabera, Hondarribi anitza eta irekia delako, eta horrela adierazi nahi dugulako. Gutun honek, abotza anitzek, bere hauteskunde programan eta posizioan urteetan zehar egin zituen promesak eta esandako asko jasotzen ditu. Orain, udal gobernuan egonda. Betez dituztenak, hitzaldiez, prentsako artikuluez eta sare sozialez bete ziren promesak. Horma eta markezina askotan jarritako kartelak, baina gaur egun oraindik gauzatu gabe daudenak. Eta horten ere, iritzi ez direna. Datorren urtean, iritzial izatea eskatzen dugu. Eta ez badira iritziko, esan. Eta bestela, ikatza eskatuko dugu pixkat. Orduan, hasiko naiz. Querido Olentzero, Mari Domingui y Reyes Magos. Desde hace años, Hondarribi ha escuchado mucho. Hemos escuchado promesas grandes, proyectos vistosos y compromisos ilusionantes. Pero la realidad es que seguimos esperando.
Por eso pedimos para el 2026 un plan general que avance de forma jurídicamente segura. Avances reales en el tema de la vivienda. Que se abra el renovado Gazteleku de Zaindua, aunque sea con 2 años de retraso respecto a lo previsto. Unir los bidegorris existentes y crear los nuevos prometidos. El ascensor que une la calle Santiago y Donosti. El aparcamiento disuasorio. El aparcamiento y zona de servicios para autocaravanas. El aparcamiento subterráneo, sea donde sea. La construcción del puente entre Viter y Chiplao. Que desaparezca el contenedor plantado en medio del Bidegorri junto al Agarro, que tanto trabajo les daba en la oposición. Que Goicorrota pase de ser promesa a proyecto visible. Que se avance de verdad en los trabajos del Castillo de San Telmo. Una sala de exposiciones accesible, también para personas en silla de ruedas. Que el polideportivo se arregle y ofrezca el servicio adecuado. Ya ni hablamos de que la gestión sea propia, ¿verdad? Las duchas en la calle Zarra. El parque infantil en Porto Osoa. El cobertizo en la playa para poder cambiarse en invierno. Que se municipalice el profesorado del Euskaltegui, como tantas veces se pidió. Una solución seria y eficaz al servicio de ayuda a domicilio. La tan solicitada municipalización de los servicios de limpieza, biblioteca o jardinería. Potabilizar la fuente de Guadalupe. Recipientes para recoger excrementos caninos. Nuevos tramos para mejorar los caminos rurales. Que se abran las nuevas oficinas para los servicios sociales en Muliate, aunque esto sabemos que ya está cerca. Y los informes jurídicos que hemos solicitado sobre diversos temas y que nunca han llegado. Y sí, una petición histórica, Torralba. Por lo visto, un tema que no faltaba en ninguno de los plenos de legislaturas anteriores. Alguno se acordará. Yo siempre los escuchaba en Udalflix. Zerrenda luzea da, oso luzea, eta oraindik asko dago betetzeko. Baina gutun honen garrantzitsuena ez da zerrenda, mezua da garrantzitsuena. Abotzan hitzek promesa asko egin zituen eta besteei exigitu ere. Hainbat urtez entzun zen areto honetan. Prentsaurrekoetan eta sare sozialetan. Beraz, hauxe da gure erregua, alkate jauna. Izan ere, urteetan entzun ondoren zer egin behar zen. 2026an betetzen astea besterik ez aizue geratzen. Eta ondarri bitar guztiei, egu berri eta urte berrion opa diegu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Borja. Modu filosofikoan erantzungo zaitut, izan ere, deigarria egiten zait, zuenak egitea agotxan itzen proposamenak, seinale da beste garai batean kontra bozkatutako hoiek baliozko proposamenak zirela eta badirela. Izan ere gaur aipatu dituzun horietako asko, 2026ko aurrekontuan jasotakoak dira. Horietako asko, 2026ko proposatutako aurrekontuan jasotakoak dira. Eta hain justu, PNUek kontra bozkatutako aurrekontu bat. Nik ere olentzer hori eskatu eta erregutuko diot, PNU-eren jarrera oztopatzaile izatetik, posibilitatzaile izatera pasatzea, oso importantea den adibidez APOa, denok badakigu ibilbidean 2026an behin betiko onarpenera etorriko dela eta olentzer hori ere erregu egingo diot, PNU-eren jarrera posibilitatzailea izatea eta erraztea hirigintza antolamendurako plangintza orokor hori onartua izatea. Euskaltegiko langileak udal langile dira noski, baina badaude beste zerbitzu batzuk municipalizatzeko saiakeran bagaudela eta eskatu egingo diot olentzer hori PNU-eren jarrera posibilitatzailea izan dadila modu filosofikoan eta errestu ditzala olako prozedurak eta ez dezala oztopatu. Nik ere erregu berdina egiten dut, behin eta berriro proiektu interesgarriak diren hoiek eta aurrekontuetan jasota daudenak ibilbidea izan dezaten, prozesu administratiboa bera guztiok badakigu zein nekeza eta gogorra den, gaur onartu dugun puntu simple bat soldata igoerarena, ze konplikatua bihurtu den ibilbidean jakingo bagenu guztiok, ulertuko genuke. Eta esan bezala, proiektu, aipatu dituzun proiektu guztiak 2026an aurrekontuan jasota dauden heinean,
errestea bidea besterik ez dizuet eskatzen. Eta hori, eskaera hori, olentzer hori egingo diot modu filosofikoan. Eskerrik asko, beste galdera edo erregurik. Bueno, nik ere gaurko osoko bilkura amaitzeko urteko azkena izaki, eskerrak eman nahi dizkizuet udalkide guztiei, 2025ko ekitaldi honetan egindako saiakeragatik, udal teknikariei ere, eta mezu bat hondarbitar guztioi Gabon jaiez gozatzeko desioa helarazi nahi dut. Urtea amaiera gozoa izan dezazuela eta datorren urteari begira argi izpi biziz hastea opa dizuet guztioi, baina ezin dezaket utzi aipatu gabe bereziki egun hauetan oroitzapen mingarriak dituzten herritarrei edo momentu gogorrak bizitzen ari zareten horiei nire besarkaderik goxoena helarazi nahi dizuedala eta datorren urteari begira berriro jardungo garela elkarlanean eta elkarrizketarako gogoz. Mila esker guztioi.